Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lekaroz, Baztango udalerrian kokatzen den herri bat da. Egun, 317 biztanle ditu, eta hemen zegoen Lekarozko eskola zaharra. Lekarozko eskola zaharra ikaragarrizko garrantzia handia izan zuen euskal kulturan. Hemen egon ziren adibidez Jorge Oteiza eskultorea edo Aita Donostia. Baztango jostaketa dantzak irridantzak dira. Hau da, parte hartzaileen eta baita ikusleen arteko libertimendua daukate beren helburua. Jostaketa dantzak testuinguru informaletan dantzatzen ohi ziren. Tabernan, etxean edo auzolan bat bukatu ondoren. Jostaketa dantzak, josteta dantzak, irridantzak, joku dantzak, izen horiekin zautzen dugu zenbait dantza, 12 inguruen Baztanen. Beren izenak eskalapoin dantza, saskito dantza, itxes dantza, esku dantza, katadera dantza inguruan, katadera dantza lerroan, zartain dantza, eta bar, ez? Janpetiki dantza horiek jatorri desberdineko dantzak dire, ez dugu zehazten al noizkoa diren, aspaltikoak, eta
Eta hori bai, dantzatzen zirela auzolanetan. Auzolanetan, ez auzolan, herriko auzolan ofizial batean preziski, ez dut erranen, baina bai barridiak, auzo batekoak, berze zonalde bateko barridiak egiten zuzten auzolanetan dantzatzen zen. Lanak itzen zelaik besta gise. Orduen, zelan izaten ziren horiek, garratu bestak izaten ziren, erraten ziren garratu bestak. Hau da, barride batek edo batzuk iretzia moztu beharra balimen zuten, gaten ziren dena moztera, batena edo denena, eta gero garraiatu beharra zen. Orduen behar ziren itzainak, behar ziren gurriek, behar ziren segalariek, eta iten zutelaik lana, egun batekoa edo bizpiru egunteko lanak, juntatzen ziren etxe batean, eta iten zuten hango etxeko Andrek prestatzen zuten afari, eta animeleko afari besta egiten zuten. Horietan, iten zen xistuekin, baina zautu dute bertakoek ere, klarinetekin, kordionakin ere bai, kordiona etzen 20. mendean asmentan nolanahi plazetan sartzen aliotzen, zeren orduen bazen alako tensio bat dantza lotuekin, eta kordiona lotzen zen dantza lotuekin, hau da, balsakin, mazurkakin, polkakin, eta dantza horiekin. Eta nola izaten ziren bazterretan edo etxe partikular batzuten hor etzagon kontrol sozialik eta hor sartzen zen kordiona edo berze soinu tresnak nola nahi. Xistulariek normalean plazetan dependentzia bat zuten herriarekiko eta agintariek erratzen zutena dantza horiek joko zuten. Ez dantza lotu preziski, baina zera, xokoetan eta hola, auzoetan eta hola, bai, joko zuten klase guzietako dantzak. Orduen, izaten ziren, iratzekin errandut, gero hartu xuriketetan ere mugitzen ziren gazte kuadrilla batzuk, ez dakit zeren noren etxera, hartu xuritzen aitzera, eta ondotik izaten ziren, alako sorgin afari bet, edo bestatik, eta testu inguru hortan dantza horiek egiten ziren, ez? Bertze okazio izaten ziren kisulabiak, igual bazuen etxalde batek kisulabe bat edo bizpiru etxe balimin zuten kisulabe bat, juntetzen ziren nausiek eta gainerako lagunek eta egiten zuten kisue. Horrek eskatzen zuen animeleko lana, zeren hartu beharra zuten kisu harriek bete beharra zuten zera hango pareta horiek bete beharra zuten, adarra bota behar zuten, gero behar zuten gizon larriek edo mutiko larriek han sartzeko eta guante batzukin harri horiek, harri bero horiek handik atratzeko gurdietara eraman eta gurdiekin belaietara edo landetara eraman kisue datzeko. Orduen, behar zen lan handie eta golpian behar zen, eta beti zautu dugun bezala, lana bortitza inondotik, besta aldude. Eta testu inguru hortan, dantza horiek egiten ziren. 20. mendearen zehar, dantza taldeetan berreskuratu ziren zenbait irri dantzak. Eta, bueno, sartu ziren repertorioetan, dantza taldetako repertorioetan. Eta, bueno, informalki moduan, ez da dantzatzen hainbeste, eta gero dantza ikuskizunetan ez hainbeste. Irri dantzak agian dantza taldetako errepertorioetatik desagertuko dira. Ez dira hain bistosoak edo ikuskizun bezala,
egiteko, baina agian bai, informalki moduan, edozein jaietan egiteko, bai, herrikoia moduan, hori posible izan daiteke. Baztango jostaketa dantzak dantza ezberdinak biltzen ditu, bakotxa bere izenarekin eta bere ezaugarriekin. Josteta dantza hauek jotzen dugu, eta jo izan dire, xistuekin, txuntxunekin eta atabalekin batez ere. Horrek ez du erran nahi, garratu besta horietan, bertze soinu tresnakin, bertze piezak ere dantzatu izan direnak, ez? Normalian txuntxunet, erranduten bezala, xulubite eta tabalakin joaz, ritmo desberdin dute. Batzuk biko ritmoan, 2x4ko piezak dire, bertze batzuk pasakailes idurikoak, hau da zartain dantza, katadera dantza inguruan, horiek erabiltzen dute 6x8 erten dugun konpasa. Gero azurrume dantza, 2x4 inedena, eskalapoin dantza baita ere. Estrukturalki dantza diferenteak dire, baina kontestu berean dantzatuak izan dira, ez? Garai batean, ohikoak ziren irri dantzak edo jostaketa dantzak, ez Baztanen bakarrik, baizik eta Nafar osoan ere. Irri dantzak ez dute lotura garbirik dantzekin, jokuekin baizik. Joku gehienak Nafarroako ipar aldean berreskuratu ziren. Hegoaldean ez daude hainbeste joku dantzak. Nafarroko bertze dantzekin gertatu zen bezala, 20. mendean irri dantzak edo jostaketa dantzak galtzeko arriskuan egon ziren. Baztanen, Lekauzko eskola zaharrak haunditz lagundu zuen dantza hauek berreskuratzen eta baita irakasten ere. Lekauzko kaputxinoek Olazaran eta Aita Donostiak ibili ziren dantza hoiek doinuek biltzen, bultzaman ere bai, Aita Donostia bildu zuen zurrume dantza, ez da Baztango dantza bakarrik, hau leku haunitzetan egiten zen. Orokorrean da, Euskal Herri osoan dantzatu izan da, saskito dantza adibidez. Eta, bueno, kaputxino hauek ibili ziren, nazionalista ziren, folkloristak ziren, pianoa jotzen zuten, bertze soinu tresnen artean, Aita Olazaranekin zuen txistuin lehenengo txistuin metodoa, berak atera zuen, 1927 urtean. Bueno, Lekaroz izan zen, Lekauzko kolegioa euskal berpizkundein vanguardia kulturala eta inderra handi zuten Lekarozek. Ez zuten gainetik bakarrik Vatikanoa zuten, eta bazuten diru iturri polite, ikeragarriko kolegioa zen, horko kaputxinoa arras prestatuek ziren, eta aranismoin edo tesisen nolapaitere jarraikitzen zuten neurri handi batean, eta ez ziren Espainiatik ez ziren batere ongi ikusiek. Baina hemen egin duten lana folklore eta bertze arlo kulturalen alde ikeragarri izan da. Bildu dute doinuek, hainbertze variantiak, kantuek, sekulako lana intzuten. Lekauzko eskolara, bere ze hurbildutenik eskola, etxea
eta eskola hortxe berean. Baina ni hasi nintzen, nituelaik 10 urte, orduan iten ginuen ingreso eta lehenbiziko maila. Eta hori itera, joan nintzen Ononozko ikastetxera. Han monja ziren. Kolegioi etzen rekonozitue. Eta gero azterketak itera, ekainaren bukaeran gamargimen liburuguziko azterketa itera. Atera zazu kontue, matematikaz, lenguaia. Errandute lenguaia, hizkuntza, frantzes egiten ginuen guk. Fisika, kimika, gizartea. Eta urte osoan hemen man eskola, Amaiurre, baina Oronozen, ikastetxean, monjekin, eta gero, azterketa gaioi guziena, joaten ginen Iruñeko institutora. Tegun batetan, egin behar zintuen azterketa guziek. Orduan, eroteia izaten zen. Deitzen zizuten orantxe Iturriria, matematikaz, Iturriria, gizartera. Baina ni joaten itzenean Oronoze, han izaten ginen soinketako andereño bat. Eta arek, erakutsi zigun, dantza batzuek ere egin behar gintuela, dantza Euskal Herriko batzuek ere egin behar gintuela, bera Iruñekoa zen. Eta Iruñen badakizu ze ohitura den dantzariek. Ikasi behar gintuela dantza batzuek. Guk ez genikiunen ez da zangoak nonpatu. Baina, arek esan zuen, ikasi behar duzue. Eta berakin zuen taldea nor zagoen prest, edo nor zen berari duritzen zitzaiona egokiena, eta egin ginuen talde bat. Eta ikasi nuen nikan bertzen ere Arraiozko eta Oronozko eta beste lagun betzukin batean, eta Iruñekoa lagunek, eta Zamorakoak, eta Gallegak, eta ez dakit nongoak. Bueno, ikasi nuen handan zen bat. Bitartean, herriunten berian, ni banituen bertze bilagun, Lolo, Txefa, haue joaten ziren Elizondoko konzesionista zen beste ikastetxe bat, kolegio bat, baina horrat joaten ziren ez batxiller egitera. Hor egin bartzuten bakarrik senyoritak izan. Orduan, ikasi behar zuten, dantzak ere behar bada bai, baina batez ere kaligrafia, mekanografia, idazten ongi, matematikar egingo zuten. Eta gero Lolo honek, bazuen lehengusu bat Iruñen, dantzarie, udaletxeko dantzari oso ona. Eta horrek esan zuen, zergatik ez zion nik galditen gure Miguel Txoi, laguntzeko dantzoiek nola diren. Erran eta egin. Juntetzen gara gu hemen herrian baikinen 8, 10 lagun, adin desberdinetakoak, eta hasi ginen ikasten. Lehenik Iruritata, ez dakit bat zer den edo Pastores de Bilbao. Erdaraz deitzen zioten, baina guk erten ginean Iruritata. Zeren soinua zen Iruritata, papa. Hori, eta zu badakizu zer den, ni banuen idea pixka bat zertzen dantzatzea. Lolok ere bazekien bere lehengusuaren gandik. Baina beste taldeak, berzen neska gure taldekoak, ezekiten zangoak nola mugitu. Esaten gineon, 2 unet eta bat onera. Torai hola eta salto. Torai ezkerrakin. Eta 2 unet eta salto. Horrela egin gintuen, gere burutik gehoiek abestu eta geroiek dantzatu, ikasi gintuen, hoi, Pastores de Bilbao, gero ikasi ginuen sagardantza, eta ikasi ginuen
ezpatadantza. Ez ezpatadantza orai egiten duten, xarmantau egiten dutena, edo zein onartze mateko edo urkullusei onar egiteko edo horrelako besta batetan. Ez aurrezkoi, baina oso politare gure aurrezkoa. Aize luziagoa, Hoiek egiten dute baino, aize. Horrela egin ginuen taldea 8-10 lagun izango ginen. Eta esan ginen, aurten herriko bestetan guk dantzatu. Maurizioi erakutsi musike nola den. Eta nola ikasi dugun. Eta norbaitek utzi zigun ere bai horrelako zinta bat. Eta gero zinta urepatuz, baina ez guk ahoz kantatu eta dantzatu. Eta Maurizio torri zen, besta baino 8-10 egunen fitexago. Zu badakizu Lekauzko herriko emozioa. Egundeino ez zuten akusi dantzoiek, gu pospolinez ez, baskikaz bestituek. Geren gona gorri marra beltzakin, korpiñoak, atorxurie, pañeluak, batei galdetu eta bertzei galdetu, nola jantzi behar ziren, eta dantza egin. Dantza horiek, eta gero bertze ezpata dantza bat, inon ez duten egiten olako ezpata batzukin. Lekarozko plazako emozioa. Eta badakizuzu ze kara izen ginuen guk, denak zeuden harrituak, herri gizona, orduen San Bartolome egunean tortzen baite jende hauniz mezan hausire eta gero mezondoan mutildantzak, eta gero gu. Mutildantzak egiten zuzten aspalditik, baina gu 10-12 neska, horrelako politak, gazteak, bukatu zenean gure dantzaldien, badakizu zer egin ginuen, pasatu poneta. Eta eman ziguten, nik ezakizen dirue, badakizu zer egin ginuen horrekin, hartu trena, orduen bai baitzen tren Elizondotik Iruneraino, hartu trena, eta Hondarribire itzuli bat egitera. Ze urtetan zen hoi? Ni badakizu zenbat urte dituta den orai? Ez dut esan nahi. Zen, begira ze zarra esango duzu. Orai dela, orduen 12-13, eta orai 90, egin ekituko 50 urte, dantzatu ginuena, eta berriro dantzatu ginuen hemengo plazan. Pues horrela zizen Lekauzen dantzak egiten. Eta ja, gero urtero egiten ginuen. Ja, bigarren urtean eta ez zuen horrelako alaitasunik eta horrelako gustuakin onartzen gure dantzak, baina bai egoten zirela, eta zesku zartak, eta gu konten, gero horrengatik guk erakutsi ginien, gure ondotik zetorren bertzen eskai. Eta hasi ginen mutilak ere behar zirela, baina zu badakizu mutikoan hor direnez, mutiko etzai gustatzen dantzatzea. Dantzalotu izemazen bai, baina hola, baina gero mutikoak ere hasi ziren. Eta egiten zuten mutikoak ere, erartzen ginen zuunekin eta zu horrekin. Eta honitzetan, pues, esan dizuta izion ere, ni ez naiz horrekin dantzatuko, oitzuzie da. Eta zu zertzara, zu ere alazaran aski ez, bere ze polita den, horrek ez du ikasiko. Bai, ikasiko duzue, eta kusiko duzue, zein ongi aterako den. Eta gainera, ez zitzaigun aixolik gaizki eginagatik, batez ere txikiek nagazten ziren eskudantza egiten zutenean, bat itzuli ematen eta bertzia oino esku ezartaka, bat lorrian erori eta bertzia jagoratu eta dantzan, baina txikiak izanik horrek egiten zuen oso gustora egoten zen jendea beraiei begira, eta ze farrak egiten zituzten, oso konten, bai. Eta
erraten dizut 1009 egun kendu diozuzu, 14 hasi izango ginen. Eta Maurizio, gero ja, Maurizio tortzen zen San Bartolome aitzinean, 8 egun aurretik. Eta Mauriziokin ikesi ginuen gero zinte dantza ez ginuen egiten. Eta okertzen ginena zintekin biribilori egitean, sagardantzare bai. Baina orai, eskudantza, Pastores de Bilbao, errandizut aurresku, baina aurresku bet aize luziagoiek egiten dutena baino. Eta gero ezpata dantza egiten ginuen ezpata batzuekin, baina oso polita zen hori. Eta bekira, oraikoek ez dute ikasi ezpata dantza hori. Eta ni beti esaten diet, ikesi ezpata dantza. Baina, omen da zailago. Ze zaila edo zaila? Saiatzen mazarete eta dantzatzen mazarete, gainera zuen jagundie zarete, jarrak eta badakizue dantzan, eta baduzue ritmoa, orai badute ritmoa hundie dantzak ikasteko. Pues ez dute ikasten, eta niri pen ematen dit. Zeren sagardantza esaten dute baztango dantza dela. Eta guk egiten dugu dantza baztango araberan. Eta gero 8, eta orai mutildantzak ere egiten baitire, eta neskak ere egiten baitituzte mutildantzak, pues, orduan ezpatadantza hori ez dute egiten, hori da pena. Nik izan dut Iruñako Gaiarre antzerkian. Ikasketak ari nintzenean egiten, nire andereño soinketako aspaldikoarek errantzuen, aizu, zuk inbarduzu gainera mutikoz. Eta beste izango da, eta egin ginuen, antzerki, Gaiarre antzerkian, ureia zen ja, gehiegi niretzat. Baina, bueno, ez nuen ongi dantzatu, ez zait inporta. Baina, gustatu zait asko dantzatzea, eta erakustea bertzei dantzatzen. Joku batzu zirenak dantza taldeen errepertorio gisa mantendu dira. Baina haien etorkizuna zaila izango da. Dantza taldetik kanpo mantendu behar da, baina ez da erreza izango. Orduan, orain arte balorazioa ona izan da, dantza taldeak berreskuratu zutelako, baina hori mantendu behar da. Egun, Baztandarrak dantza eskolak dantza hauek ikertu ditu eta baita irakatsi ere. Hasteko, nolakoa da mutildantzen ikasketa prozesua? Ikasketa prozesu ez da beti berdina izan, baina nik kontatuko batzut gaur den egunean guti goiti nola ikesten den. Mutildantzak ikasteko normalean aurra zarela ikusten duzu plazan, eta orduan guti goiti erritmoa ikasten duzu, barneratzen duzu, eta ikusten duzu dantzakera nolakoa den. Eta gero gaur den egunean badugu dantza eskola, Baztandarrak dantza eskola, eta orduan hor hasten gara beti erritmotik, erritmoaren ulerpenetik, gorpuzkeratik, eta gero lehendabiziko ikasten dira mutildantza errexenak, eta gaten gara geroz eta zailagoak ikasten. Mutildantza errexenak dira oinarrizko urratsak dituztenak, eta geroz eta komplikatuago, geroz eta urrats gehiago dituzte. Eta zein dira urrats errexen horiek? Urrats errexenak edo oinarrizko urratsak mutildantzetan dira erdizka, eskuin eta ezker izango liratekenak, bai? Eta gero badaude hoien variazio batzuk edo erdizkaren variazio izanen litzateke ezker batekin edo eskuin batekin eta gero baditugu bertze urrats batzu baitu gaitzinet pasa, gibelat pasa, erdie, osua, baditugu urrats desberdinak. Eta zein esan gezunuke direla zailtasun nabarienak? Mutildantzetan zailtasunik handiena nik uste dut dela memorizazioa.
oraindik ere gaur den egunean mutildantzak dantzatzen dugu Laik plazan, zeren ez da atzen du behar, mutildantzak gaur den egunean ere herrikoiak direla. Dantzatzen direla Baztango herrietako plazetan, eta edonor dantzatzen altuela. Eta dantzatzen direlaik ez da urratxik erten musikotan gertatzen den bezala. Orduan, behar da ikasi memorizatu, gogoan hartu. Eta hori izanen da zailtasunik handiena. Eta gero, bertzu zailtasunik handiena niretako da urratsen arteko lotura hori polite egitea, goxo egitea. Pike urratsak ongi egitea. Pike urratsak ongi egiten bali baditugu, albidetuko dakulako urrengo dantza urratsa ongi itera. Hoi izango litzateke zaiena edo findu beharreko gauzarik handiena. Bai. Eta dantzataldearen inguruan pixkatitze egiteko, zenbat zarete gaur egun dantzataldean? Guk ez dugu funtzionatzen dantzatalde bezala. Edo dantzatalde malin bagara, gara dantzatalde edeki bat. Gehiago gara dantza eskola bat. Lehen errendatzuten bezala, guk lantzen dugu gehien bat ez, lantzen dugu Baztango folkloria. Eta jo ala jo da gure oinarrizko kultur taldea, eta gero horren barnean badaukagu Baztandarrak dantza eskola. Orduan, dantza eskolaren funtzioa da bertako dantzak mantentzia eta erakustia. Eta orduan, dantza eskola bezala funtzionatzen dugunez, gure inguruen dagoen jende guzie hartu behar dugu dantza taldeko kide bezala. Egia da, tarteka gaten garela handik arat eta uneta dantzak erakustera, Baztango dantzak erakustera. Eta orduen ez da jende guzioi animatzen. Animatzen alda 10 lagun, 15 lagun, inditugu irtera desberdinak, eta horren arabera jende bat edo bertze animatzen da. Hoxe. Eta, nola ikusten duzu pixkat honen etorkizuna? Etorkizuna ez sobera oparoan ikuste dut, etorkizuna ez dago modan folkloria. Eta gu saiatzen gara hortan, gu saiatzen gara transmititzen badela gure izaera sortzen duen gauzetako bat, baina ez utzi eskeinen datzua txiki bertzen. Bada gure izaera sortzen duen gauzetako bat, eta orduan saiatzen gara divertitzeko modu bat da, ez? Elkartzeko modu bat, jendarte egiteko modu bat, gu izateko modu bat da. Eta ez dago sobera modan, gaur den egunean, individualismoa dela eta kapitalismoa dela eta bertze divertitzeko modu batzuk daude modan, ez? Eta orduan, gu saiatuko gara, bizi dugun zera hau transmititzen eta jendeai ematen, baina, ikusko dugu, gero ere kontran baditugu, emakumeak dantzatzea ez dutenak nahi, horiek saiatzen dira boikota egiten, eta ez bakarri boikota egiten, egite dituzte, antolatzen dituzte bertze dantza emanaldi batzuk Baztanen, bertze dantza popular batzuk eta ez dituzte mutildantzak sartzen. Beraz, hori ere ez dugu aldeko. Baina, argi dugu gure identidadean badela oinarrizko zerbait ere eta hortan segituko dugu borrokan. Nolakoa da jostaketa dantzetan ikasketa prozesua? Jostaketa bada, azkenean da ongi pasteko modue, orduan gu saiatzen gara hori transmititzen, ez? Egia da, gero gauzatxo batzuk ikasi behar direla eta bar, baina gustatzen zaigu adibidez gan herri batera eta jendeatra dantzara, eta orduan dantza eginez ikasten da, ongi pasteko modu bada. Eta oinarrizko pausu batzuk baditu? Badiren pile bat jostaketa dantza, gaur rintugu adibidez zurrume dantza eta eskalapoin dantza, eta arras diferenteak dira. Orduan, oinarrizko urratsak dantzan arabera. Adibidez, eskalapoin dantzan baditugu mutildantzetan ageri diren urratsak, gehienak, eta zurrume dantzan aldiz, zurrumekin egin beharreko urrats batzuk, gibelat eta itzinet, bideoan ikusiko den gise. Eta zailtasunen kasuan? Zailtasunak, adibidez, zerakin, eskalapoinekin, eskalapoinak ezango eta ikezatratzia, ongi jakitea noiz behar duzun lurra jota, noiz airean man urratsa, dena aldi berean aitzeko, holako gauzatxoak. Taldea egiten duten zera horiek kontuan hartzea, nik uste dela zailtasunek handiena. Eta zurrume dantzan, nekatzen zarela, beti zurrumen gainean aitzeaz, eta hoxe, aguantatzea, pixkat, erritmoa. Eta nola ikusten duzu dantza honen etorkizuna? Nik uste dut geroz eta gutiago dantzatzen direla, jostaketa dantzak, lotu direlako haunitz aurren zera batera, ez? Badauka harremanan ikuste, beti, gaur den egunean, aurrak bakarrik jolasten direla, helduek geroz eta gutiago jolasten garela.
Baina, bueno, berez ez dira aurren dantzak, dira helduen dantzak, o gazteen dantzak, ongi pasteko dantzak, ez? Bazkari baten onduan edo lagun giroan bestetan iten alden zerbait ere. Orduan guti dantzatzen dira gaur den egunean, baina dire errexak. Orduan ona dutena da, naizta igual ez dantzatu ez dakizen bat denboran, gero handik denbora batera berriro oroitzia ez dela zaila. Eta arroparen kasuan nolakoa da? Pues gu gaur dantzatu gara, hola ikuste izun bezala, galtza ilunekin, ator xurie, zapie eta bar, baina bueno, hau ere zauden bezala dantzatu daiteke. Jostatzeko dantza bat da, beraz, jostatu nahi duzulaik dantzatu, zauden arropakin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.